Bizturkotxo bat nahi dut. Ezakite posible izango den, bai? Bai, nolgo bat, bai, urbilekoa. Bai. Karta guztiak diferentak. Bai. Eta karta eta aukeratuko duzu. Bai. Aha. Naztu ditut karta korrela, bai? Eta hartu karta bat, edo berdin diozu. Nahi duzuna. Eta kamera dirakutzu, nire dut iratu. Listo? Bai. Bai. Utzi hortik, nahi duzu lekuan, berdin dio, eta beste karta guztiak gainean. Zure karta hortik galduta egun gora. Mm-hmm. Egin astu ditut kartak badazpada ere, eta konprobatuko dugu ez dela goian gelditu kasualitatea. Vale. Batzutan hemen goian gelditzen da, konprobatuko dugu. Hau ez da, bosteko pika, ez da? Ipini zure eskuaren. Bosteko pika zure eskuaren gainean ipiniko dut, zin zen zure karta? Bihotzeko bat A. Bateko bihotza, bai. Bateko bihotza. Konprobatu, ea zure kartan bihurtu. Hau nola da posible. Demora gelditu egiten da, eta argiek mundu magiko bat marrazten dute gure inguruan. Aurkezpena egingo dut, nik, zu aurkezleari naiz, klaro, zu. Eta nahi zer nahi, ba? Zu, horrengo, aurkezlea erdintzak. Aurkezle naiz. Ez, era?